Mitologian oinarritutako antzezlan bada, baina abentura moduan estaldu dugu euskal mitologian kontu guztia. Elkarrezagutzen aldugu. Ipuin bat da, azkenean, ez da? Oso ipuin poetikoa da, magikoa da. Odei es un joven estatua. Se gana la vida trabajando en la calle. Amboto Komari es una zorguiña que tiene que dejar la ciudad para volver a su cueva natal en el monte, pero antes tiene que ayudar al joven Odei a cumplir su gran deseo. Aizea, qué bonita, Aizea. Para ello, Mari envía a Odei en busca de un peine a un mundo mágico habitado por ella y otros seres. Batetik, euskal mitologian inguruko antzeslana egin nahi gendula, eta gero bestetik hor badago euskal mitologian inguruan dagoen esaldi politori ez, izena duen guztia omen da, ezta? Eta guzti horri buelta eman da azkenean guk nahi duguna da, pixkat barne grina horretan sinistea, ez? Aizea berriz ikusteko esperantza daukat. Amboto Komari eta Orrazi Galdua, obra para público infantil y familiar de la compañía Glu Glu. Azken finean kontatu nahi duguna da, bihotz ez da indar guzti sinisten den hori egia dela. Eta mundu magikoa baino, ez dakit, paisaia ederragorik edo ez dago, ez horretarako, ez? Orduan gauza biak ustartu ditugu, ez? Ametsen kontu hori, desioen kontua eta mitologian kontua. Oilargi betearekin batera, Ambotora egin behar dut bidaia. Ai, Ambotora.